Horrela jarraituz gero urrutira iritsiko dira. Lagun batzuk agurtu eta beste batzuk etorri. Nor dator orain? Jarraien LH batekoak ikusiko ditugu. Hauek mitologiaren gaia hartuta eta hizkuntza ezberdinak erabiliz antzerkitxo bat prestatu dute. Seguri zugarrizko lan egin dutela. Guazen gozatzera beraiek prestatutakoarekin eta hartu ditzagun txalo bero batekin. Aurrera! Agua mi
Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori dioten, baikorri bere, mugalari horien. Berndikak honek lotuta, zure zaurian irea, ta kantu hau diona. Jantzia dute